Bai. Vale, bai. Guai. Nola sortu da tipo hau nire etxean? Bueno, a ver, ui. Ui, a ver. Kaixo, Daniel. Aurreko urteko denboraldian akats historiko batzuk egin zenituen eta horien zuzenketak bidaltzen dizkizut. Oh, bueno. Erromatarrak Euskal Lurretan atalean, aipatu zenuten garai hartako euskaldunen artean artzaintza zela jarduera nagusia. Ba ez da zuzena, fíjate. Europa osoan zehar garai hartan nekazaritza zen leku hori betetzen zuena. Abeltzaintza osagarri bat baino ez zen. Garai hartan gainera, ardi gutxi zegoen, ohikoena abelgorria zen. Horretaz gain, abendua adventum, gaztelua castellum, eta beste hainbeste hitz erromatarrek ekarri zituztela esan zenuen. Horietako hitz asko, ordea, naiz eta latinetik eratorri, ez zituzten erromatarrek ekarri zuzenean. Elizak latina erabiltzen zuen bere egunerokotasunean eta bide horretatik iritsi ziren hitz hauetako asko euskarara Erdi Aroan. Bueno, gaur egun Prime, NPC, PEC edota guai iritsi zaizkigun bezala. Guai handikan esaten da? Atal berdinean, ager eta saltuz dikotomia zaritu zineten eta horren bidez banatu zenituzten bitan Euskal Lurrak. Oraindik azalpen zabalduena bada ere, badirudi duela urte batzuk dezenteko adostasuna lortu zela akademian dikotomia honen ziurgabetasunaren inguruan. Diotenez, saltuz baskonum delakoa, Aiako harrietara mugatzen zen. Atal honekin bukatzeko, planteatu zenuten galdera baten erantzuna ez zen argi geratu edo ambiguo egia izan zen. Konkistatu gintuzten? Bai, konkistatu gintuzten. Galiako gerretan, Akitania konkistatu zuten, iparraldea barne eta hegoaldea aldiz Sertorioren gerren baitan. Ez hori bakarrik, hainbat baskoiek erromatarren gudalosteetan parte hartu zutela esan zenuten, eta egia da, zehazki, Kohors bi Baskonum unitatean. Baina ez ziren bakarrak izan, ordea. Bardulo edota Akitania baskok ere gauza berbera egin zuten. Euskal Baleazaleen atalean, Zetaren bidea Imperio Otomandarra erortzean hautsi zela esan zeniguten. Ba ez, Zetaren bidea Imperio Bizantziarra erortzean eta Otomandarren zabalkundearekin hautsi zen. Iruñeko erresumaren atalean ere pare bat zehaztapen oker egin zenituzten. Egin zuten gidoilariek, nik ez. Alde batetik, 10. mendean Antso Hirugarrena nagusiak ez zuen Iruñeko berezko erresuma zatitu eta banatu, premuak edo oinordekoak jaso baitzuen. Bestetik, Iruñeko erresuma 12. mendean bihurtu zen Nafarroako erresuma, Antso Laugarrena jakitunaren erabakiz. Eta ez 10. mendean zuek iradoki bezala. Amaitzeko, Berlingo Harresiko atalean RDA eta RFA lekuz aldatuta jarri zenituen mapa batean. Esan nizuen, nasgarria zela, goratzen? Uste dut honekin bukatu dugula. Bigarren denboraldian ikusiko dugu elkar. Historia interpretazioetara zabalik dago, dakiguna denborarekin aldatu daiteke. Akademiak aurkikuntzak egin ahala moldatzen doa, akatsak egiten jarraituko dugu.